Printze itxusia. Urrutiko planetako erresuma batean, Lanbu handia zen gobernari. Errege hura esen kezkatzen, baina behin oso urduri zegoen. Neska, ala mutila ote da. Ile horia ala ile beltza, esaten zuen bere artean. Bai, erregea haur baten zai zegoen. Azkenean agertu zen sendagilea. Jaio da? Neska ala mutila da? Mutikoa da, jauna, baina... Baina zer? Galdetu zion erregeak. Zerbait gertatzen zaio ala? Oso kasu bitxia da, jauna. Zure semetxoa oso itxusia da. Ezin itxusiagoa. Erregeari izugarrizko zirrara eragin zion. Eta zorabiatuta lurrera erori zen. Zanba. Izan ere, mendeak ziren erresuma hartan itxusikeriarik ez zegoela. Halaxe ba, egiaztatu zenean jaioberriak ez zuela batere edertasunik, tristura nagusitu zen erresuman. Baina Lanbu ez zegoen ohituta amore ematen. Bere zenera etorri eta hasierako atsekabea gainditu zuenean, esan zuen. Astiek edo sorginek bakarrik konponduko dute hau. Agindu bat emango dut, ikaragarrizko saria eskainiz, printze itxusia, eder bihurtzen duenari. Erregearen mesulariak planetako erresuma guztietara joan ziren. Zera aldarrikatuz. Printze itxusia eder bihurtzen zuena, Lanburen erresumako lehen ministro izango zela, hil arte. Jauregia, laster bete zen, urrutiko astiekin. Baina, inork ez zuen helburua lortu. Printzearen itxusikeria indartsuagoa zen, magia eta astikeria guztiak baino. Erregea, etxita, jauregi ingur zebilen paseoan. Bakarrik, aurrera, atzera. Eta behin, kaixo, errege onbera hori. Neska bat zegoen irrifarretxu bide ertzean. Ilaia naiz, eta zuri laguntzera etorri naiz. Nik lortu dezaket zure semea ez izatea erresumako itxusiena. Entzun txiki, zoaz, eta ez zaitut zigortuko. Zer egingo duzuzuk, astirik ahaltsuenek huts egin badute. Batek daki, jauna, utzi dazu, behintzat saiatzen. Bazuen zerbait misteriotsua Iraiaren ahotsak. Erregeak esan zuen. Ongi da gazte. Printzearen gana eramango zaitu sendatzeko. Baina huts egiten baduzu. Ez dut huts egingo, jauna. Eta ez daukat printzea ikusi beharrik ere. Zure baimena besterik ez nuen behar. Egun batzuk barru, inork ez dio zure semeari printze itxusi deituko. Erregeak ez zuen hitzerdirik sinetsi, baina isilik geratu zen. Ilaia basoko itxolara itzuli zen. Han bizi baitzen amarekin, sorgin ez ezagun batekin. Bien artean edabeak eta arauak prestatu zituzten. Xuxurlaka esanez.
Ez bedi printze itxusia erresumako itxusiena izan. Ez bedi printze itxusia erresumako itxusiena izan. 7 egunera, Ilaia jauregira itzuli zen. Eta esan zion erregeari: bete dut emandako hitza, zure semea ez da erresumako itxusiena. Egia esateko, ederrena da orain. Ez burla egin niri gaztetxo, orantxe egona izarekin, eta ez diot aldaketarik ikusi aurpegi beldurgarrian. Entzun lasai jauna, begira izpilu hartan. Erregeak begiratu eta ezin zuen ikusten zuena sinetsi. Bera bezala jantzitako bat, itxusi malapartatua. Bera zen, bera izpiluan islat. Ilaiaren eta amaren sorginkeria anker xamarra izan zen. Printze itxusia etzen jada itxusiena. Baina, zergaitik? Erresuman guztiak bihurtu zirelako itxusi. Erregeak Ilaia izendatu behar izan zuen lehen ministro. Ilaia, ez altzegoen beste modurik printze itxusia edertzeko, galdetu zion erregeak. Eta Ilaiak zera erantzun zion. Jauna, edertasuna oso erlatiboa dela erakutsi nahi nizun. Atzo, itxusiena zena, gaur ederrena izan daiteke. Aparteko ezer egin gabe. Eder eta itxusi hitzak ezabatu egin behar zenituzke erresumatik. Horixe egin zuen erregeak. Eta aurrerantzean, inorrezen keskatu handiputzen inosokeria horietaz. Eta hala bazan edo ez bazan, itxusi hitza ezabatu zan.